Xabier Mendia, Ailaket elkarteko Unai Perez San Roman eta Maite Ugarterekin egonda eta reportajea ikusiko dugu. Unai, Pako edo basukoaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu fenomeno oso berezi bat, oso fokalizatua. Ez dakite Euskal Herrian baote dagoen horren pistarik zantzurik edo ona ez da iritsi? Gu Ailaket elkartea bezala, aurten interbentziotan ez dugu batere ikusi, ez dugu batere zalantzaren bat entzun, basukori buruz, eta kokaina bezala, analizatu ditugu 53 muestra, baina, basukorik ez. Eta gero, baitere beste programa batzuetan, nonjetan egiten ditugun programarekin ere bai, inolako zalantzarik ez, inolako... Unai, izan ere, hau Hego Ameriketatik dator, oso hiri handietan, jende txiroa, oso fenomeno fokalizatu eta ez dakit arraroa, akaso, ez, nolabait esatearren? Bai, hemen oso arraroa, hori da Hego Amerikako momentu konkretu batean edo leku konkretu batzuetan agertzen den sustantzia, ez? Kokaina bera egiteko behar duten pasta da, edo pasta de koka ditzen diotena, hori basukoa, eta behar badaan jende batzuk hartuko du, baina hemen Euskal Herrian mailan ez da ikusten da, ez dugu uste ikusiko denik inoiz. Igual konkretuki Madrilen edo Bartzelona olako hiri handi batean agertzea, ez dakigu, printzipioz hori hauek Plan Nazional sobre Drogas beraiek daukate datu guztiak eta beraiek esaten dute ez dutela ikusi, orduan. Dena den bada fenomeno bat edo sustantzia bat kontuz edo gutxienez adi egoteko modukoa izan ere oso suntsitzailea da, ezta? Bueno, ikusi duguna ere, batez ere Hego Amerikan gertatzen dena da, hartzen duen jendean, zenolako egoeratan hartzen duen, ez? Azkenean sustantzia bera oso kaltegarria den edo ez, bai, izango da kaltegarrian, segun nola hartzen duzun. Baina batez ere hartzen duen jendea oso txiroa da, bere egoera oso txarra da, bere bizitza maila ez dakit ez da honena, ez? Eta behar bada horregaitik hartzen dute ere. Menpekotasun handia sortzeko ahalmena badauka ere. Efektu orokorrak edo, esango genuke estimulante bezala jotzen dela. Hasieran ongizatea, euforia, baina efektu horiek erretzerako orduan oso gutxi irauten dute. Orduan ja menpekotasuna sortzen da berriz ere azkar erretzeko gogoa edo sortzen duela. Beraz, sortzen du adikzio handia eta asko kontsumitu behar da egunen zehar, ezta? Hori da. Bai, menpekotasuna handia batez ere nola hartzen den, ez? Asuntoa da, erretzerakoan olako sustantzia bat, olako piko bat edo ematen du, ez? Efektuetan. Orduan, euforia edo ongizate hori hartzen duzun momentu batean, baina berehala jaisten da ere. Eta orduan, zure gorputzak ero nahi du edo behar du berriro igotzea, ez da horregatik menpekotasun hori hartzea oso erreza da. Oso merkea da. Beraz, ez du pena merezi Europara importatzea. Beraz horre egon daiteke beste koska bat, ez? Hain merkea balin bada, mafiek ez dute ona ekarriko. Zertarako ekarri hori pasta base edo, oso merkea dena, ekartzen balin baduzu kokaina, 1000 aldiz diru gehiago aterako duzu. Orduan zertarako ez. Kokaina egiteko moduan piramidetxo bat egingo bagenu, lehenik eta behin egongo litzateke kokainaren ostoa, gero basukoa, ondoren kokaina, kalean ikusi edo kontsumitu daiteken kokaina, eta ondoren egongo litzateke crack delakoa, ezta? Bai, crack egin dezakezu kokainatik, egin dezakezu prozesu baten bitartez, crack lortu, ez? Oso gutxi ere ikusten da Euskal Herri mailan, crack, baina aurreko pausu hori hemen ikusten oso zaila da. Ailaket elkarteko kideek esaten zuten bezala, oso kaltegarria dela droga mota hau, 5 minutu baino ez duela irauten, baina noski ze egoeretan hartzen duten Hego Ameriketan, ezta? Eskerrak esan dutenez, Euskal Herrian ez dagoena, edo ez dutela detektatu droga hori.